Ekainak 14 ditu gaur. Egun berezia da gaurkoa. Aresketa ikastolak duela urtebete onartutako erronkari helduta, Araba Euskaraz jaia antolatu behar zuen hemen. Alabaina, asko dugu ospatzeko. Horregatik, hemen elkartu gara estenatoki berri honetan. Zainetan darabagu hezkuntza proiektu bizigarri eta osasuntsua zabaltzeko odola. Zuek zarete gure arnasa. Eta horregatik, zuzeneko emisio honen bidez, aireratu nahi dugu Aresketa ikastolaren konpromiso etengabea. Etengabea bai. Koronavirusak eragindako pandemiak ere ez du lortu hau gelditzea eta. Bizi ibili gara. Eta inoiz, baino biziago gaude. Dakizuenez, urriaren 18an ospatuko dugu urte osoan zehar amestu dugun festa. Amets egiteaz gain, zuekin batera, errealitate bihurtuko duguna. Ongi etorriak beraz, Amurriora. Ongi etorriak Aiara Bailararen Magalera. Bideoan ikusi duzuen gisa, egunzenti ederrak ditugu Aiaraldean. Are, ikastolak bezalako proiektuak abian jarri zirenetik. COVID-19ak ez ezer, ez du geratu euskaraz hazi eta bizitzeko nahia. Bizi berrituta dator 2020ko Araba Euskaraz. Aresketa ikastolak 51 urtetan milaka ikasle hezi ditu. Hezkuntza ardatz, aresketa eta euskara munduratu ditugu. Ondo baino hobeto daki hori gure gaurko lehenengo gonbidatuak. Joseba Llano, Aresketako ikastolako zuzendariak. Konta iguzu, Joseba, zertan darabagu Araba Euskaraz Aresketa ikastolan? Oso ondo, eskerrik asko. Zer da Aresketa ikastola? Baduela 42 urte, Amurrioko 18 familiek lur emankorretan ereindako hasia. Une honetan familia eta langileen eskutik jasotako laguntza eta berotasunari esker, sustrai sendoak dituen zuhaitz ederra bihurtu zaiguna. Gaur egun, Aresketan dagoen zuhaitz horren babespean 420 familia, 670 ikasle eta 70 langile gaude. Ikastolaren konpromisoa, hezkuntza, euskara eta herriarekin tinko mantentzen da, eta egitasmoak aurrera jarraitzen du. Garai ezezaguna eta aldakorrak bizitzea tokatu zaigu jendartean orokorrean eta nire ustez bereziki hezkuntza munduan. Krisiak eskola sisteman eragin du bete-betean familia, ikasle eta irakasleak testuinguru berri baten aurrean kokatu gaitu. Espero eta ezagutzen ez genuen testuinguruan. Ziurgabetasuna nagusia den egoera honetan, baikortasunetik eta serenitatez erantzuna emango dugu. Datozkigun garai berrietan konfidantza osoa izanik, erronka berriekin asmatzen jakingo dugula. Hain gurea den esaldi horretan adierazten den moduan, izan zirelako, garelako izango dira. Ekosistema egokiak behar du landareak aurrera egiteko, eta hori da Araba Euskaraz ekimena. Ekosistema berezia landare desberdinak loratzeko, euskara eta euskal kultura, genero berdintasuna, integrazioa, jasangarritasuna eta tokiko ekonomia, elkartasuna, auzolana, gazteen parte hartzea, herriko plazak. Arabako ikastolen jaia da Araba Euskaraz. Euskarari eta Arabako ikastolen egitasmoei sostengu eta babesa emateko sortutako ekimena, hain zuzen. Amurrion, jakingo duzuenez, Aresketa ikastolak beste 4 aldiz antolatu du jaia. 86an, Araban bultza, Euskararen martza, beste eragile askorekin batera. 86an, Euskaraz guztizona. 2005an, ekiozu bideari. Eta 2013an, mihian kilikili Euskaraz ibili. Aurtengo edizioko logotipoa sortzeko prozesuak ondo baino beto irladatzen du gure filosofia. Ikastolako 100 kide baino gehiago parte hartu sormen tailer baten ondoren sortutako logotipoa dugu.
Gure ikasleak bezala, landare osoak irudikatu nahi izan dugu logotipoan. Beren oreekin, kolore eta tamaina desberdinetakoak. Denok garelako desberdin, denok bakarrak munduan. Ezberdintasunean berdinak, denok bizi garelako elkarrekin eta denok egiten dugulako herri hau eta ikastola. Ernetzen ari den hasiak berez dakar landare bihurtzeko behar duena. Beraz, zabal eta az dadin batu dezagun lurra, ongarriz aberaztu, ura zipristindu eta eguzkiaren bero eta argiz goza dezan. Baina hasi bakoitzaren beharrei erne egon behar dugu. Berak adieraziko digu, noiz eta zenbat ur behar duen ez itotzeko, noiz behar duen beroa erregabe, finean noiz dagoen azeta, bapo, gustura. Eta gure leloa, komunitatean ere sortutakoa, Darabagu. Daraba zer esango duzue. Amurrio eta Jaraldean mundura euskaraz eramaten dugula adierazteko aditz trinko berria. Izango den euskara irudikatzea nahi dugu. Gazteek arbasoengandik jasotako hizkuntza eraldatzen dutena beti erabilgarri suertatzeko. Araba, euskara, eraman, hitz jokoa. Urriaren 18an zita bat dugu Amurrion. Gaur ezinezkoa izan dena egia bihurtzeko itxaropenarekin. Zalantzazko garai hauetan eta uneko egoerari egokitutako jaia bada ere, egun hori egutegian kokatu nahi izan dugu. Amaitzeko, esatea honelako ekimen bat posible egiten duela atzean dagoen auzolan erraldoiak. Eta gure herrian beste ekimen askotan bezala, jende askoren gogo eta borondatez osatutako auzolanari esker ateratzen da aurrera Araba euskaraz. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkiet Araba euskaraz antolakuntzan batzorde desberdinetan lanean dauden bolondrez guztiei. Eta baita ere laguntza eman duten Amurrioko denda, taberna, elkarte eta erakundei. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Joseba. Arresketa ikastolako zuzendariaren hitzak entzun ditugu. Eta, ara, mezu bat, bideo bat da, ikusi nahi? Haupa, ez hau bikote, hemen daukazuen enkargua. Tori. Eskerrik asko. Ondo ibili. Haze, dema ederra, zelako biztak. Etzaurrenetik, mendizalea, lezamati bueltan txirrindulariak, zakolinarena edo baserritarrarena bezain usta ederra utzi du Araban, euskarak ere bai. Irrien lagunek hortzadarra margotu diote hezkuntzari. Eta koronavirusak ez du eragotzi gaur ere Amurrioraino heltzea. Zuekin zuzenean porrotz. Kaixo Arresketa ikastola, haupa Amurrio, biba Araba eta gora Euskal Herria! Ekainaren 14an, Araba euskaraz ospatu behar genuen, baina udaberriarekin koronavirusa etorri zitzaigun eta ezingo dugu nahi bezala burutu. Orain udara dator, gozatu uraz, gozatu eguzkiaz, gozatu maite dituzuenekin naturaz, atxeden hartu eta indarra. Eta iritsiko da ikasturte berria. Etorriko da udazkena eta udazkenarekin. Urriaren 18an
Araba euskaraz ospatuko dugu, bai horixe. Hemen, bihotzean darabagu euskara, maitasuna, alaitasuna eta elkartasuna. Eta hori denak zabalduko ditugu mundu osora. Lagunok, zaindu irria eta laster arte, aupa Araba euskaraz! Aupa porrot! Eta gora irrien lagunak. Zuei esker izan da posible darabaguna zabaltzea. Jarrai dezagun beraz aurrera. Ta oraingoan, datorrela gure ondora, Zalo bero artean, Sabin Guaresti. Egunon. Aresketako ikastolako ikasle ohia izateaz gain, kalea bihurtu duzu plaza beti kantari. Ta, gauza jakina da urteak direla hemen ikastolaren magalean hasi eta ez izinela. Ta urten ere Sabin ez duzu kale egin laguntzaile bezala ikusi zaitugu urtean zeharreko ekitaldi ezberdinetan. Eta baita gaur Laister barru estreinatuko dugun kantaren grabaketan ere. Horrelako konpromisoa agertzeko, zer da zuretzat Aresketa ikastola? Balan da, ni Aresketa ikastolako ikasle hoienaz. Bertotik urten da musikan hasi nintzen. Ikastolan ez nintzen, musikasalie bai, beti izanaz musikasalie, baina ez neuen inolako instrumenturik eta jotzen. Da bertotik urten da hasi nintzen gitarri eta jotzen, abesten. Da bertotik eta kalean hasi nintzen jotzen, da gaur egune bai jarraitzen dut kalien jotzen. Da, urteak aurrera doiez, da beste perspektiba bateko zube bai ikastola zer dan, ez? Azkenin ikastola ezin hauen etxea da. Azkenean ezitzen gaitu gure familia eta ikastola eta hemen dauzen irakasle asko. Da eurei eskerra bai eman guretzat ez. Da, hori, azkenien ni ezin hauen etxe bat da, ikastola. Da, hori. Ez da gutxi hori ere ez. Orain arte egindako gira eta aurrerantzean ere egitea opa dizuguna. Baina, ara, beste mezu bat? Zenbat gonbidatu ditugun gaurko ekitaldian? Sare sozialetatik zuzeneko emisioarekin Aresketa ikastolaren aldeko jaia ospatzen ari garen honetan, hau da, mezu zaparra da. Jaso berri dugun bideoa ikusi nahi? Begira! Babio. Amurrioko beste altzor bat. Bertako eta inguruko herrietako zenbat lagun jarri ote ditu bide berean. Antzekoa izan da Aresketako kasua ere. Urratzez urratz, zenbat ikasle, guraso eta lagun batu dituen gure inguruneak. Izan ere, bideak ez luke zentzurik nork egin ez balego. Zentzu horretan, esker berezienak eman beharrean gaude, ikastolak sortu zenituzten lagun guztiei. Eta nola ez, denborak aurrera egin ala, bide berriak zabaltzen aritu zareten horiei ere. Ikasle ohiak, gurasoak, irakasleak, hezitzaileak. Zerrenda luzea, bezain amaigabea da. Imaginatzen aldituzue zein gogorrak izan ziren lehenbiziko urteak? Lehenengo belaunaldietakoa da, gure hurrengo gonbiatua ere. Hurbildu daia
Izaskun Garzia Bordagarai. Kaixo, Izaskun. Genioen bezala, Aresketa ikastolako hasierako garaietatik gaur arte, ikastolaren magalean euskaldunduta ez dituzu zure alaba semeak, garai oso ezberdinak bizi izan dituzu hortaz. Eta hemendik kanpo zer esanik ez? Nola gogoratzen dituzu? Garai ezberdinak egia da, eta esango nuke edo azpimarratuko nuke Aresketa ikastola eta ikastolek, ez? Oro har, beti izan dutela jendartean maigaineratu diren eztabaida horietan ekarpen bat, eragin bat, ez? Izateko anbizio hori, eta hori izan dela, ez? Beraien bokazioa bebai. Oraingoan bizitu behar izan dugun ezoizko egoera honek, azalarazi ditu eta maigaineratu ditu zaharrak ziren gaiak eta berriak ere bai. Egia da ez, hainbatetan feminismotik salatu izan den zaintza krisi hori inoiz baino gordinago, pairatu dugu, bizitu dugu, ez, gure barnean, nolabait esatearren. Horrekin batera zenbat hausnartu dugu ez, bakoitza beretzean ikastolaren funtzioa zein zen. Argi geratu zaigu ikastolaren funtzioa ez zela bakarrik eduki akademiko batzuk ematea. Zenbat gauza egiten zirenan, zenbat faltan bota duten edo behar izan duten gure umeek egoera honetan ikastola, komunitate horren babesa. Eta aurrerantzean ere bai ez, eztabaida horietan ziur naiz ikastolak ekarpena egingo duela eta egin beharko duela. Izan ere, askotan esaten dugu ez, bizitzak eta pertsonak erdigunean jarri nahi dituen jendarte eredu bat eraiki nahi dugula. Tokatzen zaigu orduan, hezkuntza eremutik, ikastolatik, horretan ze ekarpen egingo dugun zehaztea, eta horren inguruan gogoetatzea komunitatean. Erronka potoloa, baina potoloa bezain erakargarria, eta ziur naiz ikastolak helduko diola, Aresketa ikastolan egingo dugula, eta komunitate gisa jakingo dugula, zein izan behar den gure ekarpena, zabaltzen zaigun trantsizio eta fase berri honetan ere bai. Eskerrik asko, Izaskun, iraganetik etorkizunera eta bitarteko zubi honetan zure harritxoa jartzeagatik beste hamarnaka akide bezala, eta aurrera jarraituko dugu. Oraingo honetan, ekitaldia hasieran esaten genuen, ez? Gaur guretzako ospatzeko eguna dela, baina baita eskertzekoa ere. COVID-19ak eta beste arrazoi batzuen ondorioz ere asko direlako gaur gurekin egoterik ez duten bide lagunak. Guzti horientzat eta larrialdi egoera honetan eskuzabal lanean aritu zareten ontzat ere bai nola ez, omenalditxo bat prestatu dugu, eta horretarako etorri daitezela Karla Belarde eta Ugaitz Santzoierto.
txoriak moduan, kantari eta hegaka bizi nahi dugu. COVID-19ak zeharo aldatu ditu aurten gure bizi eta harremantzeko erak. Hala ere, auzolanetik ikusi ditugu sortzen elkartasun sareak eta herri mugimenduen beharra inoiz baino nabariagoa da. Osasun larrialdia dela eta mundu osoa ia geratzeraino iritsi den honetan. Ikastolak honelako herri bulkada batetik sortu ziren. Herritik eta herriarentzat auzolanean, euskal herri osoan edatzeraino. Hezkuntza, euskara eta kultura sustatzeko asmoarekin. Eta pedagogikoki aitzindari izateko bokazioarekin. Nazioartean oso ezberdinak egiten gaituzten bi ezaugarri nagusi batzen ditu ikastolen proiektuak. Batetik, euskaratik eta euskaraz bultzatutako hezkuntza proiektua izateak. Eta beraz, Euskal Herri osora zabaldua egoteak. Eta bestetik, proiektu kooperatiboa izanak. Aurreko mendeko euskal gizartearen alduntze ariketa bereziena dugu kooperatibismoa. Industri eredu zaharkitu bati, herri erantzuna eman zitzaion orduan. Asko daki horretaz, Koldo Tegitu Euskal Herriko ikastolen elkarteko lehendakariak. Eguerdion, Koldo, eta ongi etorri Amurriora. Eskerrik asko. Gaurkoan, larrialdi sanitario honen ondorioz, joandako igorazarra egin ostean, sutsu eta arduraz beteta sentitzen gara Euskal Herri osoan, euskaratik eta euskaraz ikastolen hezkuntza proiektua edatzeko. Beraz, gaki, edo beste modu baten esan da, goazen. Zertan da funtsezkoa gaur egun ikastola? Bueno, lau ideia aipatuko ditut, modu sintetikoan, lasai. Lehenengoa zertarako, euskal hiztunak, euskal kulturak, euskal herriak bizi behar izateko, eta pluralean. Hau da, euskal herriarekiko dugun konpromisoa sendoa delako. Bigarrena, hezkuntza eragile kooperatiboak garela. Herritar konprometituak, ekintzaileak, parte hartzea eta erantzunkizuna dira gure ereduaren ardatza. Hirugarrena, ikastolan elkarrekin ikasten dugulako. Pertsona kompetenteak, hasiz. Ikaskide, bizikide, lankide, ikastolan denok gara ikaskide. Ikastolan denok gara gu. Eta laugarrena eredu eraldatzailea dugulako. Garaikoak eredurik aurrerako jenak ezarriz. Hori da, lau idei nagusi. Ederki laburtu dituzu zuen ereduaren gako nagusienak, eta solasaldiarekin jarraitu aurretik beste bideo bat iritzi berri da. Asko zarete gaurkoan aletxoa jartzera animatu zaretenak, eta ikusi ezagun beraz korrikalarien mezua. Egunon, Aitor, zer gustu da hemen musikarekin, Bai, egunon ahier. Hau, zure engagoa. Eskerrik asko.
Ogi gogorrari agin zorrotza. Hala dio esaera zaharrak, baita garai berriak ere. Trikitizatik harago, urrunera eraman dugu ikastolekin batera euskal identitatea. Malda asko gainditu behar izan ditugu, baina bidean gaude, eta aurrera goaz. Kilometroak ez dira alferregoak izan. Korri, pumpa eta txak. Baina nora begira dugu ikastolen komunitatea, Koldo? Zazpigarren batzarrera begira, esan nuke. Ikastolen mugimendua osatzen dugunok gogo eta egin behar dugu, eta erabaki gure lehentasunak datorren hamarkadarako. Baita gure herriari, Euskal Herriari egingo diogun ekarpena. Dena dere motzean, datorren ikasturterako ikasgeletara itzultzea antolatu, hori buruko min handia izango da amendik itzira, eta baita gure ikasleen euskera ezagutza eta maila hobetu, estetikaren nola eskolaratu atzerriko jatorria den ikasleok gure ikasgeletara, eta azkenik jarraitu gure euskal politika garatzen. Ez dira etzeko lan makalak horiek ere, baina badira ezuek bezala, gaurko Araba Euskarazeko ospakizun honetan euren aletxoa edo begirada eskaini nahi izan dietenak. Beste bideo batekin jarraitu dezagun. Ordua da, non egongo da? Bueno, bila joango naiz. Maite! Berandu da! Enkargoa! Barkatu guzti zahaztuta. Ai, ama. Kilometroak, herri urratz, Araba Euskaraz, Nafarroa oinez, ibilaldia, plaza garrantzitsuak dira euskal kulturgileentzat ikastolen komunitateak bultzatutako festak. Jai hauek euskaltzaleon bilkura dira era berean. Elorri beraz. Zertan darabagu, Koldo, ikastolen aldeko kultura eta jai eredu berria? Nik uste arlo honetan ardura handia dugu, ezta? Euskalgintzako eragileok geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu. Elkar hartuz eta elkar zainduz, ezta? Garai hauetan elkarlana inoiz baino beharrezkoagoa izango da, eta ikastola ezinbesteko eragile izan beharko da euskal kultura zabaltzeko. Gure jaietan, gure ekimenetan, gure egunerokotasunean, eta aldiz euskal kultura hezkuntza komunitateari ere lagundu behar dugu familiei iristeko topa behar dugun formula berri horiek lantzeko, ezta? Eta esandakoa. Euskalgintzako eragileen artean elkarlanaren beharra garai hauetan, hurrengo garaietan zugarri izango da. Abezi bat ikusi badugu konfinamentu garaietan, hori izan da, ezta? Hainbat ikasle, hainbat pertsona, ikastola barik, hezkuntza barik euskararen falta izan dute. Eta orain horreri buelta emoteko elkarlana ezinbestekoa izango da. Berregokitzapenerako beraz elkarlana da zuen apustuetako bat. Eskerrik asko, Koldo, gaurko ekitaldi honetan gurean izateagatik, eta urriaren 18 arte. Ikusi ditugu mendizaleak. Hurbildu zaizkigu korrikalariak ere bai.
zenbat izerdi egin dugun denbora guzti honetan araba euskaraz prestatzen. Baina aitortuko dizuet, larrituta nago. Gure txirrindulariez ez dakigu ezer. Bizikletarako bide zigizagatzu ederrak ditugu eskualdean. Eta dagoeneko, hemen behar zuten. Deituko ditugu ea, zerbait gertatu ote zaien. Itxaron, zulatu egin dut! Bai? Zulatu egin dugu, bidean gaude. Gaurko ospakizunerako enkargu bat zekarten, baina, itxaroteko prest gaude eta itxaropenari eutziko diogu. Oraindik ere, jarrai dezagun ekitaldiarekin. Beraz, aurtengo logoak kolore anitzetako lore ederrak aurkeztu dizkigu. Esanahi handia du guretzat. Ekosistema beraren parte dira lore eta belaunaldi ezberdin horiek, zuek bezala. Gurasoak, langileak, ikasleak, sukaldariak, etorri berriak, etorriko direnak, guztiok gara pusle eder honen parte. Ikasle talde honen loreetan darabagu guk ere, idatzita gure helburu oro. Dantzatzen duen herria, ez da sekula hilko. Badakigu, irrikitan zaudetela urtengo kantua entzuteko. Baita gu ere, aska dezagun aurtengo mezua abestian beraz. Datozela, Andere Morillo eta Inize Solaun dantzariak. Hau hasi baino ez da egin, beraz, gozatu. Guztietan bagau dadoz, zazpitarren alabaku.
lore bat hasi da, sustraiak errotuta, janabari begira. Basamortuan lore bat hasi da, aresketan dakaio, handik ureztatzen da, inortak inatzeletuen lekuan margotutako. Euskalaren aukeraren garrako bilakatu zuten bilaja, maitasunarekin besterik ezin da lotua. Indo-europear arabak eta iruketxera, araba, nafarro, benamako, zubero, talagurkete denak etxera, Bizkaiaren nahi gipuzkoan, denak da bizaketxera, eskola, nola muti, nola kalean, denak merituzak etxera, ez gora gara, Geroari, kantari begiratzen diogu, amesten eta abesten ere bai. Aurtengo Araba Euskarazek doinu bereziak ditu gainera. Bat, darabagu. 2, mian kilikili. 3 eta 4, ondo baino hobeto dakizki sekretu guztiak, Igon Olagunaga musikariak. Jaso dezagun txalo zaparra batekin, Araba Euskarazeko abestiaren egilea, Igon Olagunaga. Egunon, Izar. Egunon. Igon, gutariko askok, dantzan edo eskusoinua medio ezagutu zaitugu, Amaiur, Sokaide, Mandoilek, edo beste 11 proiektuetan. Aurreko Araba Euskarazeko edizioko doinuak ere, zuk konposatuak izan dira, eta ordukoan ere kantak dioen moduan, martxan ziren adreiluak ikastola eraikitzeko. Batematek gogoratuko zizun, pentatzen dut, kartoizko adreilu horien artean, zu ere bazinela. Denbora pasada, baina ez de balde. Nola egiten zaio aurre Igon kanta honen moduko enkargu bati? Nolakoa izan da prozesua? Baina, ilusioakin, esango nuke nik. Azkenean, halako erronka bateri aurre egiteko ilusio espadago ez teko zu zereginik, ez? Ez da lehenengo aldi eta gitxi gora bera bakizu zelango gora berako ikingo dozuzan aurretik, baina beti ere erronka bat iziten da, ez? Eta badeko halako bere adrenalina puntutxo horiek ere badeko, ze azkenean amaitzen den arte ez dakizu zelan amaitu began. Orduen, erronka moduko hori ilusioz espaduzu aurre egiten ez teko zu zereginik. Ilusioa esango nuke nik. Ilusioa izan da, beraz, kantua sortzeko pizgarri eta adrenalina hori espero dugu oso urrutira heltzea edo dagoeneko iristear dela. Mendian korrika ibiltzen zara zu ere bai, beste korrikalari batzuk izan ditugu bideo bidez gaurko ekitaldian parte hartzen, eta Euskarak badirudi sasoian mantentzeko badituela oraindik zangoak presta. Mendik mezu batean aipatzen diatenagatik, horron bait, lehenengo enkarguarekin iristear da, korrikalariren bat gaurko ekitaldira ere. Bai, badator. Ara, handi dator.
Eskutzik ez gainera, zer dakar, ogi bat. Ekarpen oro beti ongi etorria izango da, ara euskaraz edo non beraz, eskerrik asko. Bueno, ondorengo topa aldirako, lehenengo osagaia badugu eskuartean, ogia, baina jarraituko dugu oraindik. Kantuaren prozesu guzti honetan, jende gehiagok parte hartu duelako, beranduago ikusiko dugun bideoklipean, bideoegilea Luis Bil Amurrioarra izan da. Eta kantan entzun dugunez, doinu eta erritmo beroak dira nagusi. Eta gonbiatu eta aurpegi ezagun mordoa batu dira, ezta? Eskualdekoak, Euskal Herrikoak, gonbiatuen zerrenda aipatuko zen duguke? Bai, ea gogoratzen duan, da ez dudan inorra azten bidetik. Lehenik eta behin letra aldetik Juanjo Respaldiza, ukin dugu hor kable bat botetan, eta gero Iñaki Otxandoren abe moro berak ere inzauan bere letra zatitxoa. Gero musikarien aldetik, eskualdeko Egoitzuri arte, gainera euskarazerako ere beste kanta pare bat indauz, pentsetan dut, eta ezaguna. Eta gero lagun pare bat ere, katalanak, oraingo hontan. Dani Lan Perez eta Enrik Gomez izan dira. Eta gero ja, kantarien artean ezagunagoak, agian, Xabi Solano, Maria Molategi, Sabin Guaresti eta Aiala Mendieta egon dira. Eta Iñaki bera ere bere zatitxo hortan. Beraz, nik uste danak ezagunak eta gainera euren rol ezberdinak konpartituz, ez? Bai Kastola aldetik, eskualde aldetik eta ezagunagoak agian Euskal Herri mailan Solano edo Amolategi bera. Aiala Mendietak ere jarri dio ahotsa kantuari, eta hemen gure artean daukagu aletxoa jartzeko prest. Beraz, zatoz gurekin zuera Aiala. Kaixo. Euskal Herriko artistak eta eskualdekoak elkartu zarete kantuaren proiektu honetan. Baina zu ere musikagintzan, abesten, talde ezberdinetan aritzen zara. Eta jakin nahiko genuke nola ikusten duzun, egoera berri honetan, eskualdeko musika estena edo sortzaileen panorama. Argi dago krisialdi honek ere musikan eragin izan duela, eta gure egoera osasun sistemaren egoeraren antzekoa izan da. Krisialdian, guztia eten egin da, aurretik ere hutsune batzuk zituen, baina krisialdian asko nabaritu genuen. Eta, orain badirudi dena aurrera doala pixkanaka. Horregatik, esan nahiko nuke, ideia aparta dela orain egoera kontuan hartuta eta eskualdeko antolakuntza eta entitate ezberdinek gure artista lokalekin kontatzeko momentu ona dela edo. Izan ere, guretzat ere oso gozoa izaten da etxera bueltatzea eta etxeran abestea edo sortzea. Orduan, Orduan hori gogoan izan artista lokalak gutaz gogoratu eta aurrera joango gara pixkanaka, segurenik. Hortze beraz, abesteko eta elkarlanerako deia, eskualdeko artisten eta abesti honen egileen aldetik ere bai, eta kolaborazioak eta ekarpenak aipatuta, lehen korrikalari bat iritzi zaigu eta esango nuke bigarren laguna ere hementxe dugula eta berak ere baduela zerbait guztiontzako. Aginagako basta ole, ongietorria. Ondo. Ontxe. Gerorako gordeko dugu distantzia, garbitasuna, segurtasuna eta osasuna. Bermatzeko eta gurearekin, gure saltzan
jarraituko dugu. Osagai asko ditugulako eskuartean eta erronkak gutxiago ere ez dira izango. Eta kanpaiotzek jada aurreratzen dute mokadu ordua hurbiltzen ari dela, baina bukatu aurretik lehenago ere Koldo Tellituk aipatzen zuen. Araba euskaraz moduko jaien beharrezkotasun hori eta berregokitzeko premia. Euskaltzaleen aldetik zuek musika edo sortzaileen munduan zaudeten heinean nolako ardurak hartu beharko genituzkela uste duzue kultur ekosistema osasuntsu mantentzeko? Kontsumitzeko era aldatu beharko genuke behintzat garai honetan, ez? Azkenean gure baliabide ekonomiko nagusiena zuzenekoetatik edo irakaskuntzatik dator, adibidez nire kasuan. Bi horietatik dator, eta bi horiek etenda daude udara eta gerora arte. Orduan, ez dakit beste kontsumitzeko era bat sustatu behar dugu ekonomia hori mugitu daditz, ez bere zuzenekoak eten egiten badira eta zuzenekoen inguruan lan egiten duen jende guzti hori eten egiten bada, ekonomia guzti hori eten egiten da, ez? Eta orduan, nire kasuan adibidez, lorazaina egin behar izan nahi zurrir arte, lan egiten duen eskola hori berriz zabaldu arte, ez dago zuzenekorik, ez klaserik, ez ezer. Hori uste dut, alde neinean artistak lagundu aldirela hori kontsumitzeko era aldatzen eta berotasun guztia helarazten. Hortze beraz, etxeko lan argiak eta erronka mardulak. Zuen gogo eta hauekin, amaitzeragoa solasaldien tarte hau, laster eguerdia izanik topa egiteko ordua delako, baina amaitu aurretik hemen ditugu gaurko ekitaldiko beste partaide batzuk ere, gurpila zulatuta, baina poltza ez, edo motzila ez. Eta orain bai, Aiala, Igon, Sabin kolaboratzaileko batzuk hementxe ditugu eta iritzi da momentua hilabeteetan landutako abestiaren bideoklipa aurkeztekoa. Hasieran, esan bezala ospatzeko arrazoi asko ditugu. Gaur ez dugu Amurrio, ikastolen alde euskaltzalez bete, baina ez gatoz esku hutsik. Asko dugu emateko oraindik ere, baita jasotzeko ere. Eskerrik asko beraz, kaleko eta etxeko gozotasunetik ekitaldia zuzenean jarraitu duzuen hori, baita Txemi Llano Thinking Ron proiektuaren bidez gaurko bideoetan, prestaketa lanetan aritu delako, edota Luis Bil bezalako ondoren aurkeztuko dugun ikusentzunezkoaren ekoizleari. Aurtengo euskaraz antolatzeko ardura darabagu Arezkera ikastolan. Kultur ekosistema ezagutu eta sustatzeko borondatearekin lan egin genuen urte hasieran hainbat sortzailerekin. Eta aurki, udazkenean, udaberriaren pareko loraldia izango dugu. Gogoratu beraz, urriaren 18an zita garrantzitsua daukagu Amurrion, Araba euskaraz jaia. Eta orain bai, sarera dezagun Amurriotik mundura darabagu kanta eta bideoklipa. Zer eraiki eta ospatu. Bat, badaramat ni ankili-kili bi, irutalau, bizi nahi detek gundakau. Niri bost, guztietan bagau da dos, zazpigarren alabaku. Orainaren historia
Ekin sortu eta egindako aurrera urrunera joan dadin Martxan ziren adreilua Gure etxe izateko Ikastolan bizitzeko Eta euskara etxeko Bat, badaramatia kili-kili-bi Hiru eta lau, bizi nahi dute gundakau Niri bost, guztietan barraura dos Zazpigarren alabagu darabagu Bat, badaramatia kili-kili-bi Hiru eta lau, bizi nahi dute gundakau Niri bost, guztietan barraura dos Zazpigarren alabagu darabagu Bakatoz Basamortuan lore bat hasi da Sustraiak errotuta Hanabari begira Basamortuan lore bat hasi da Aresketan dakaio Handik ureztatzen da Inork imaginatzen ez zuen lekuan margotuta dago Hau Euskalaren aukeraren garraio bilakatu dituzuten milaka Maitasunarekin besterik ezin da lortu hau Re-indo-europear arabanik nahi dut euskera Araba, Nafarro, Benafarro, Zubero, Talapurtik etetenak euskera Bizkaiaren nahi Gipuzkoan denak dabiltza euskera Eskola, ikastola, nola mendi, nola kaletan denak nahi ditugu euskera Iezkorra gara